Milaka traba genditu eta horma eraitsi ditugu. Bidean, harriak aurkitu ditugu. Erori garen arren berriz altxatu gara. Gure herria aurrera atera eta kolorez margotzeko. Ezinuka Leitzarrok beti gon garela gure herriko ongizateagatik kezkatuta. Horren adibide, 1973 urtean sortu Amazabar patronatua. Leitza eta eskualde garapen ekonomiko, sozial eta kulturala helburu zuena. Patronatu honenpean bultzatu zen Leitzako profesional eskola adibidez. Patronatu honen esku zegoen baita ere Maixurrenea etxea, betitik hezkuntza eta benefizientzia erabileratara bideratuta. Zesio baten ondoren Nafar gobernuak eskuratu zuen arte. Urte luzez etxea hutsik eta erabilearik gabe egonik 1988 urtea geroztik Leitzako herriak eta udalak hainbatetan eskatu dio Nafar gobernuari Maixurrenea herriari itzuli diezaio. Patronatuaren izpirituari eutsi, etxeari erabilpen kulturala emateko. Kultur etxearen proiektuak herri babesaz gain garaiko Nafar gobernuko hainbat zuzendariren babesa izan zuen. Herri honen historiak hala ere inposaketa desberdinak eta herriaren pizkar hartutako erabaki asko ezagutu ditu. Horrela, Leitzarren eskaera honi erantzun gor 2000 urtean, Nafarroako gobernuak Maixurrenea Espainiako gobernuari errenatzea erabaki zuen. Azken honek etxea Gerra Zibilen kuartela egiteko erabiltzeko. Erabaki horretatik 10 urte betetan, Nafar gobernuak aukera dauka arrendamendu kontratu hori atzera bota eta behingoz Leitzarren nahi eta bete horretako Maixurrenea herriari itzultzeko. Horregatik, manifestu honen sinatzaileok Maixurrenea herriari itzultzeko eskaera historikoan berresten gara eta erantzun dugu. Bat, Maixurrenea erekina Leitzako kultur azpiegitura ezari irtenbidea emateko erabili behar dela. Bi, udalari babes osoa ematen diogula Maixurrenea herrira itzultzeko emango dituen urrats guztietan. Hiru, Nafarroako gobernuari eskaintzen diogu Maixurrenea Leitzako udalari baldintzarik gabe zedi diezaiola. Eta lau, Nafarroako gobernuari eskatzen diogu Espainiako gobernuarekin duen arrendamendu kontratua bertan bera ez dela berehala. Hemendik aurrera zer egin dugu, herri mailan sinadura bilketa bat proposatuko da eta ahalik eta firma gehien biltzea espero dugu. Zer hurrengo pauso izanen da parlamentura eta parlamentuko talde desberdinekin elkartuko da, gure eskaera zein den herriaren eskaera zein den esateko eta azaltzeko pixka bat zein den gaie, eta ondoren izango prozedura nola izanen den, baina asmoa da behintzat hori parlamentura eramatea.